Beno, eta gaur egun, 11 webgune daude jatetxeetan, hoteletan edo arropa dendetan deskontuak eskaintzen dituztenak. Euskaltzale talde batek ideia bikaina izan du euskaraz bizi nahi dugunontzat. Euskontu izena duen webgunea sortu dute eta euskaraz produktuak eskaintzen dituzte. Berapenekin jakina, Naiarak bisita egin die. Aski ezagunak dira zerbitzu desberdinengatik deskontuak eskaintzen dituzten webguneak. Guk euskarazko zerbitzuak deskontuarekin eskaintzen duen webgunea topatu dugu. Jokintzu, Euskontu webguneko sortzailetako bat zara, zer aurkitu daiteke webgune horretan? Denetatek aurkitu daiteke jatetxe bat, pelukeria. Eta jendeak zer eskatzen du, gehien bat zuen webgunea bisitatzen duenean? Egia da, jendeak bilatzen duena dela prezio merkeena, ez? Azkenean berdintzaio, askotan ez du ez da behar produktu hori ez, baina prezioaren arabera erosi egiten du edo ez. Baina, hemen Euskal Herrian gehien gustatzen dena, janaria izaten da. Jatetxeak, afari, bazkari, meriendak, hori da jendeari gehien tiratzen diona. Nolatan bururatu zitzaizuen ideia hau? Badaude hemen, ez, deskontuak egiten dituzten plataforma pila bat, baina konturatu ginen, ez zegoela euskaraz produktuak eskaintzen zituen plataformarik. Eta euskaraz bizi nahi duen jendeari aukera hori ematen, ez, negozio horiek ezagutzeko. Arkaitz, nik euskontu bat erosi nahi badet, zer egin behar dut? Hasteko izena eman behar dezu, registratu behartzera edo gure plataforman, eta behin hori eginda prozesua oso erraza da, bai, eskaintzak bertan ikusten dituzu, eta kreditu txartelarekin edo PayPal zerbitzuarekin egin daiteke, bai, ordenadorean, baita ere tablet batetik edo zinlekutatik egin daiteke. Tabernetako deskontu ez gain, edo pelukerietako deskontu ez gain, badukazute beste deskontu bat ere bai, ez da? Hori da, bai, atal berriak ireki ditugu, pixka bat evoluzionatzen juteko, eta adibidez produktu kulturalak da bat, bertan CD, liburuak, DVD-ak eta euskeraz jorratzen dituzten enpresekin edo eskuragai jartzen ditugu interneten, adibidez Irenen Unibertsoa eta 11 kantatzeko. Eta, beste alde batetik ere musika tala irekin nahi dugu, euskal musikariak bere plataforma auki dezaten, musika digitala deskargatzeko aukera emanez. Komentatu didazutenarengatik zerbait berezia daukazute pentsatuta? Liburua oparitu nahi dizugu, Sara, zuk ere Irenek bezala zure unibertsoa sortu dezazun. Lasai Sara, nik segituan eramango dizut eta erredakziora. Donostiatik, Naiara Gago, Euskal Herria, zuzenean. Eta Naiarak bidali du, baina nik erredakzioan utzi dut, ala ere eskerrik asko, bikote eta zorte hon Euskonturekin.